Egunon guztioi eta ongi etorriak enpresareanen azoka honen lehen ediziora. Lehena esaten dut, espero dudalako benetan bigarrena eta hirugarrena eta laugarrena egotea, baina momentuz lehenengoarekin hasiko gara. Programa zabal eta betea dugu, denek duzue karpeta horretan gaurko egitaraua, eta beraz, minuturik galdu gabe ekingo diogu. Irekiera hitzaldi honetara edo honetan ditugu enpresareaneko antolatzaile eta babesleak. Banak hartuko dute hitza, lehenik Juan Carlos Izagirre Donostiako alkateak, ondoren Carlos Ruiz, Kutxa Gizarte Ekintzako presidenteak, hirugarrenik Robert Gutierrez, bai Euskarari Ziurtagiriaren elkarteko zuzendariak, eta azkenik Martin Garitano Gipuzkoako diputatu nagusiak. Mil esker gaur lauroi ere gurekin izateagatik, eta Izagirre jauna, zurea da hitza. Eskerrik asko, egunon guztioi. Donostiako udalaren izenean ongi etorria eman nahi dizuet hemen elkartu zareten guztioi. Enpresaren ekimenaren xedearekin eta filosofiarekin bat gatoz. Euskaraz lan egiten duten enpresen sarea izan nahi du enpresarean ekimenak. Eta helburu hori, biztan da, beste pauso bada euskararen normalizazioaren bidean. Etengabeko euskalduntze horretan beste urrats bat. Eta Donostia, ekimen aitzindari honen aterpe izateaz posten gara. Gure hiria euskararen hiria bilakatzeko bidean baikara. Hiri euskaldunago bat izateko konpromisoa hartua daukagu. Eta euskara bizitzako alor guztietan erabiltzea ezinbestekoa da gure hizkuntzaren etorkizuna bermatzeko. Baita enpresaren eta lan munduaren alorrean, noski. Euskaldunak euskaraz lan egitea eta enpresen arteko harremanak gure hizkuntzan izatea gure eskutan dago. Danon eginkizuna da euskaraz aritzea eta euskara ikustaraztea. Etxean, eskolan, kalean, administrazioan eta baita enpresetan ere, publikoetan zein pribatuetan. Horretaz jabetu behar dugu eta egun oso batez egingo den azoka hau horretarako ere izango da baliagarria. Baina hitzordu honen xedeak askotarikoa dira. Elkarlana sustatzea, elkarren berri izatea, esperientziak trukatzea, euskararen erabilerak negozioen munduan dituen onurak agerian ustea, alor ezberdinetan lan egiten ari zareten enpresak elkartu zareten gaur hemen. Baina gauza bat behintzat duzu amankomunean. Euskara da zuen lan tresna, eta abia puntu horretatik ekarpen handiek egiten ahal diozue elkarri. Hortaz, euskaraz lan egiten duzuen enpresentzat hitzordu hau emankorra izango dela ziur naiz. Emankorra eta aberazgarria. Profesional ugari bildu zarete eta zuen arteko elkarrizketak, hartu emanak, hitzaldiak eta mahai inguruak bere fruituak emango ditu. Hazia landatu duzue. Euskara da zuen sustraia. Eta nondik zatozten ahaztu gabe, euskararen garrantzia ohartuta, enbor bana sortu duzue. Orain baso bat osatzeko. Mundura zabalik dagoena, baina errotua, tokitasunatik mundu zabalera. Eta baso honi bizitza oparoa opa diot. Poliki, baino etengabe, hasiko den basoa izango delakoan nago. Hasierak ez dire erresak izaten, baina okerezpanago, 80 enpresatik gora eman duzue izena aurreneko azoka honetan. Beraz, baso honetan, jada, 80 baino gehiago zuaitz daude landatuak. Ikusarazi dezagun nortasuna ematen digun euskara. Enpresaren ekimenak, enpresarean ekimenak bide horretan lagunduko duelakoa nago. Eskerrik asko beraz, denei, eta eutzi goiari, besterik ez. Egunon guztioi eta nire aldetik ere noski ongitorriak eta egun oparoa izan ditzagun danok. Kutxa fundaziotik bi elemento daude pixkat esplikatzeko zergatik gauden hemen. Bat izango litzake euskera bera, hizkuntza bera,
gure esperientzia aportatuaz. Esparru hortan 3 elementu daude. Bat, hizkuntza plana, kutxan barruan gu garatu duguna. Beste elementu bat izango litzake baita ere enpresekin, eta hori ondo datorkio gaurko ekimen honi izenarekin lotuta. Enpresari ze eskaintzen diogun eta zein da gure esperientzia enpresarekiko. Eta 3. eta hor justo estanean dagoena da ekogunearen helburua, ekogunearen elementua. Momentu honetan, une honetan Kutxa Fundazioaren elementu nagusinetako bat. Ekimen honek baditu baita ere beste bi elementu. Bat, noski euskera bera sustatzea, gure kasuan hizkuntza planak, hizkuntza gehiago badituela ere, baina gaur euskerari tokatzen zaio. Eta bigarrena, noski esperientzia trukatzea. Elkarlana, azoka formatua asko gustatzen zaigu eta esperientzia elkar trukatzeko ezinbesteko litzake momentu honetan, zeren, bide bat hasten ari gea, eta bakoitzak ditugun esperientzak trukatzea eta agerian jartzea oso interesgarria da. Gure aportazioa noski sustatu ekimen hau, diruz, elemento importantea izani, baina gaur ez da importanteena izango segurazki, baina bai esperientzia trukatze ekimen hori. Eta zentzu hortan, gogo betetasunez agurtzen dugu gaurko ekitaldia, eta jardunaldi hontan oso oparoa izan da hila guztiontzat desiratzen ari gea. Besterik gabe, registro motzean izan da, ez nuke astuko Bernard Etxepare esan zuena. Euskarari eman dioten tornuia, Benedika zaitzala guztiontzat, orduan, enpresak erabiltzen balin badugu, enpresok erabiltzen balin badugu behar bezala euskera, Benedika gaitzala eta izan gaitezen benedikatuak. Oparoa izan dadila ekimen hau eta jardunaldi honekin desioz agurtzen zaituzte berriro. Mila esker. Egun on guztioi. Orain dela 2 urte gure txikitasunean euskaraz diharduten enpresen sarea osatzeko lehen ahaleginetan hasi ginen, eta garai hartan esperimentatzen hasi ginen eta Facebooken sortu genuen orrialde bat, eta hasi ginen lehen ondaralea jartzen, geroago Euskarliten berrikuntzaren astean jardunaldi batzuk antolatu genituen Gasteizen, eta arrezkero batean eta bestean enpresarean proiektuaren berri ematen aritu gara. Hasieratik, ziurtagiriaren elkartean sinitzi dugu enpresa, euskara eta sarea batzeak izan dezakeen indarraz. Eta behin baino gehiagotan ere errepikatu izan dugu gure helburua. Euskaraz diharduten enpresen arteko lankidetza bultzatzea. Baina horrelako egitasmoen kasuetan gertatu ohi den moduan, kosta egiten da forma ematea, gero kosta egiten da instituzioen, enpresen eta bestelako organismoen babesa lortzea, eta kosta egiten da jendeak ekimenean sinez dezan lortzea. Gaur hemen elkartu garenok ikusita, aitortu behar dizuet oso pozik nagoela, gauzatu dugulako, orain dela 2 urte eta piko izandako ametsura. Eta argi dago, gure zumetasunean hasi genuen proiektu hura indarra hartzen ari dela. Gaurkoan Euskal Herriko 100 enpresa inguruko ordezkariak zaudete hemen, eta hori guretzat harro egoteko modukoa da. Baina lorpen hau etzen posible izango hainbat erakunderen laguntzarik gabe. Beraz, nire eskerrik beroenak eman nahi dizkiet enpresarean egitasmoa egunetik egunera sendoagoa izan dadin laguntza eman diguten guztiei. Eta eskertu nahi diet, mahai honetan dauden guztiei, Gipuzkoako Foro Aldundiaren lankidetza eskertu nahi dut, Donostiko udalaren ere bai, eta Kutxako gizarte ekintzaena noski
Carlosek diruaren aipamena egin du eta olako ekimenak diruri gabe ezin dira aurrera eraman. Eta ezin dut aipatu gabe utzi Bitarlan enpresa eta Javier Sormendiz, orain dela 2 urte eta piko, kafe baten bueltan hasi ginen proiektu hau egituratzen. Pozik nagoela esan dut, eta ezin da bestela izan, baina ardura apur bat ere sentitzen dut. Egun hauetan oso urduri ibili gara eta oso arduratuta kontu honekin. Espero dugulako azoka honek asko ematea. Espektatiba handiak jarri ditugu ekimen honetan eta espero dugu gaurko jardunaldia bukadutakoan espektatiba horiek beteta ikustea. Gogorarazi nahi dizuet, gaurkoa hasiera besterik ez dela, arlo bereko eta beste arlo batzuetako enpresen artean elkarlana sustatzeko oinarriak ari gara jartzen, enpresei negozio aukera berriak irekitzen lagundu nahi diegu, eta proiektu eta zerbitzu berriak sortzea ahalbidetu nahi dugu. Zelako erronkak gaurkorako jarri ditugunak. Ez dakit lortuko dugun, baina beharrezkoa da krisi garaioetan molde berrietan pentsatzen hastea eta datorrenera egokitzen jakitea. Eta aurrean daukagunari begiratuta ez dut zalantzarik egiten horretarako izugarrizko potentziala daukagula. Beraz, gaur azoka fisiko honetan hasitakoak enpresarian.org azoka virtualean izan dezake jarraipena eta bigarren bultzadatzoa. Gaurkoan, Guillermo Dorronsoro, Deustuko Unibertsitateko Ekonomia eta Enpresa Zientzen Fakultateko dekanoa eta ikalauko presidente ordearen eta Kabika Emozionandoko kide den Asier Irazustaren hitzaldiak izango ditugu batetik, hemen areto honetan bertan. Areto honetan eta aldamenekoan 15 enpresek 10 minutuko tartekin aurkezpenak egingo dituzte, euren produktu eta zerbitzuen aurkezpenak egingo dituzte, eta hor kanpoaldean, hor ikusi duzuen eskenatoki txiki hortan, aukera egongo da bapateko interbentzioetarako eta bapateko aurkezpenetarako. Mahainguru bat ere izango dugu, enpresa sarea eta euskara gaitzat hartuta, eta arratsaldean elkarlanerako tarte bat ere izango dugu. Coworking eta networkingerako saio bat izango dugu Donostiak lagunduta. Eta honezaz guztiaz gain, kanpoan ikusi dituzuen estan horiek ere izango ditugu, bertan aurkeztuko diren produktu eta zerbitzuak ezagutzeko aukera izango duzue, eta noski zuen arteko harremanak sendotzeko aukera izango duzue. Beraz, animatu nahi zaituztet, eguna ondo aprobetzatzera, kontaktuak egitera, harremanak lantzera, eta posiblea den heinean elkarlanerako proiektuetan oinarriak jartzera eta negozio aukera berriak irekitzera. Beraz, ongi etorri beraz, azoka honetara, enpresarean azokara, eta oparoa izan dadila gaurko jarduna. Egunon guztioi eta mila esker gonbidatzea gaitik. Niri gertatzen zait, sarritan Juan Carlos Alkatearen ostean hitz egin behar izaten dudala, eta ideia gehienak lapurtzen dizkidala. Beraz, alegin bikoitza egin behar dut. Alde batetik pentsatu zer esan nahi dudan, eta aldi berean pentsatu zer esango daite duen Juan Carlosek aurretik ez errepikatzeko eta tabarra gehiegi ez emateko. Saiatuko naiz gaur be horretan. Bizitugun garaiaren ezaugarritako bat, zea da, bertakoa bezain gertukoa egin zaigula urrutikoa. Eta horrek, berarekin ekarri du arrostasuna baztertu eta aniztasuna gure ezaugarri egitea. Guztia dago gaur egun elkarlotuta eta guztio gaude harremanetan. Internet da horren adibiderik garbiena lekukoa. Gaur egun, nahitaezkoa bihurtu da egitura politikoetan eta sistema eta harreman ekonomikoetan jendarte, harreman parekide, orekatu eta errespetuzkoak bultzatzea. Gizataldeen eta pertsonen eskubideak aitortzea.
Ildo horretan, bereziki garrantzitsua da hizkuntzen kudeaketa egokia egitea, pertsonen arteko komunikazioa bideratzen duten aldetik. Baina nahikoa arreta jarri aldiogu egiten dugun hizkuntza kudeaketari. Hori da galdera, ez da? Gure aldetik, instituzioen ardurak zea dira Euskaldun kopurua handitzen jarraitzea eta euskera erabiltzeko ahala eta aukerak eskaintzea. Horregaitik, euskera bizitzera iristiko bidean, Euskaldunok euskeraz lan egin eta enpresen arteko lan harremanak euskeraz izatea posible egin nahi du gure Gipuzkoako Foru Aldundiak. Gure asmoa da, alor sozioekonomikoa euskalduntzeko traktore lan egitea. Funtsezkoa baita bizitza sozialean eremu eta funtzio berriak euskalduntzea etengabe euskaldunon praktikatik eta patrikatik nabaritzeko euskararen garapena. Euskerak lan mundura zabaltzen jarraitu behar du. Ez baitugu alferrik ematen eguneko orduen eren bat lanean. Gainera, aukera hau baliatu nahi dut inguru ekonomiko zail, krisi latz, honetan lan bila ari diren herritarrei dei egiteko bere prestakuntzari eutsi eta bereziki euskera gaitasuna hobe dezaten. Hain zuzen ere, gogoratu nahi dut, premiazkoa ikusten dugula lanbide hezkuntza euskalduntzea eta ikasleentzako praktikak eta langileentzako trebakuntza jarraitua euskeraz egin ahal izatea. Euskera zenbat eta edatuago egon, orduan eta behar eta aukera handiagoa izango duzue enpresek euskeraz gaitutako langileak integratzeko zuen egituretan. Gure aldetik, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean hitz egiten dut, laguntzak bideratuko ditugu euskera ikastea errezagoa izan dezaten. Arlo sozioekonomikoan eskua eta eragina duzuen enpresen ardura ere bada herritarren eskariari erantzutea eta hizkuntza kudeaketa egokia duen ikuspegi komertziala barneratzea. Organizazioen kudeaketan trebetasun linguistikoak barneratuz enpresek posizio hobea eskuratzen duzue zuen arteko lehian. Argi dago, harremankidearen hizkuntzan elkar eraginez errazago itxi daitezkela bezeroarekiko tratuak. Hori jakina da. Gainera, euskara lurraldearen kohesiorako aldagai garrantzizkoa den gizan, enpresen baitan ere funtzio hori betetzen du. Edo nola ere, ez dago soberan gogoraztea ikuspegi komertzialarekin batera, hizkuntza eskubideen errespetuak gidatu behar dituela enpresen eta bezeroen arteko harremanak. Gipuzkoa, lurralde euskalduna izanik, bertako enpresa asko bidegileak zarete euskera zuen ohiko funtzionamenduan txartatzen. Enpresa ugarik dagoeneko eskaintzen dituzue zuen zerbitzuak euskeraz, gizartean dagoen eskariaren aurrean arduratsu eta euskeraz eskaintzen dituen aukerekin erne. Bai euskerari ziurtagiriaren elkarteak, Donostiako udalak, Kutxa Fundazioak eta Gipuzkoako Foru Aldundiak ahalegin hori ikusgarri egin nahi izan dugu enpresarean azokaren bidez, kontaktuan jarriz bezeroak eta zerbitzu emaileak. Euskeraz bizitzeko praktikarik eta patrikatik izan dezagula egun oparoa gaur hemen bildu garen guztiok. Eskerrik asko eta egun ona izan. Mila esker. Ireki ere hitzaldia amaituta eskatuko diegu gure babeslei maila utzi dezaten. Robert Gutierrezek aurkeztuko du hurrengo hitzaldia eta aurrera jarraituko du. Hasiko gara gaurko
jardunaldiarekin, karpetarekin batera gaurko egitaragua ere banatu zaizue, bertan agertzen dira ordutegiak eta ordutegi horiek oso zorrotz beteko ditugu egunean zehar. Beraz, aurkezpenak eta egin behar duzuenok kontuan hartu. Sustraiak handituena globalizazioa bertako begiez ikusita. Hori izango da gaurkoan Guillermo Dorronzorok azalduko diguna. Guillermo Dorronzororen azkenengo postean, Zotin Euskadi blogean, ondokoa irakur daiteke. Irabaztea egokitzen bazaizu, ez izan kaikua, ez izan arroputza. Eta galtzea tokatzen bazaizu, gogoratu. Erori eta gero, ikasten da altzatzen. Guillermo Dorronzoro duela 47 urte jaio zen Sestaon eta bertan bizi da gaur egun ere, ingeniaria da ikasketez, baina ekonomia eta enpresen zientzietako fakultateko dekanoa da, Deustuko Unibertsitatean iraiaz geroztik. Gaztea da, dekano bati ustez dagokion adinetik behera, nola nahi ere, edozein modutan urteak ongi baliatu dituela ematen du, hemen banan-banan azaltzeak luzeegi joko lukeen ardura postoz beteta baitago bere kurrikuluma, berrikuntza sistemarekiko nola edo hala lotuta jardun du hasieratik beretik, eta gaur egun ere IKALAU ikerketa aliantzako presidente ordea da. Formazio zientifikoaren soinean, izaera humanistikoa jasten du, eta nahasketa hori arratz bitxia gertatzen da batzuetan. Erreferentzia klasikoak erabiltzen ditu maiz, ekonomia nola ulertzen duen azaltzeko garaian. Florentzia aipatuko dizu, hango berpizkundearen miran, edota Ulises, arrisku eta marrazoez beteriko bideia nola gainditu zuen azaltzeko. Zinemaren mundutik ere edan egiten du eta inspirazio iturria izaten duan. Oraingo krisi ekonomikoa aurreko sistemaren gainbera islatzen duela eta sistema berria nolako izango den erabakitzea geuri dagokigula ere irakurri izan diogu behin baino gehiagotan. Gure aldizkariaren azkenengo alean ere, baduzue berari egindako elkarrizketa mamitsu bat, eta besterik gabe, zuekin, Guillermo Dorronzoro.